Amaia iturbideren bizitzari eta obrari buruzko zertzela dauen ostean, bere poema bat, bere olerki bat, entzungo dugu. Olerkiaren izenburua burua da. Carmen Agirreren bertsoak. Olerki hau, Euskal Herriko Iparraldean argitaratzen den maiatz aldizkarian agertu zen lendabiziko aldiz. Aldizkariaren amairugarren alean. Amaia iturbide, olerkiaren hasieran aserre mintzatzen zaigu bada zerbait aurkitu ezin duena. Olerkiaren erdialdean bere azerrearen berri ematen digu. Era batera zein bestera saiatu arren ezer gutxi lortzen du. Olerkiaren bukaera aldera era bat nekaturik edo etxi egiten du. Horrela ikusi dut nik Amaia Iturbideren olerki hau. Jolas bat proposatuko dizuet. Ea asmatzen duzuen zer den Amaia Iturbideri halako buru austeak ematen dizkiona beste modu batera esan da, ea asmatzen duzuen zer aurkitu nahi duen. Bizitza berbaro estupidoa, mozkortien zita batzuk, atezainen zirrikitu penetra ezina, eta zergatik ez posta bulego zabal-zabala, batzuetan ausentzia totala dirudi josteko makinarekin zalantzazko adverbioz adabatzen. Auskalo zer den, bere aiduru egon arren, elkizun dagoen pizti mimetiko hori. Batzuetan, xafla metalikos ezzenak zirzart egiten. Besteetan, bapatean baraja kartak emeki horrasten.